Baso zaharrek, Pagadi, Aristi eta Artadi zaharrek, paradisu birjinak dirudite, gizakiaren eskuek inoiz ukitu gabeak. Baina egia esan, paisaia industriala dugu begien aurrean. Baso hau ez da berezkoa. Gizakiak bizilekutzat hartu eta eraldatutako basoa da. Zuhaitzez betetako sail handi hauek, birjinak eta basatiak diruditen arren, gizakiek sortuak dira. Izan ere, mendez mende milioika zuhaitz landatu, zaindu eta moztu izan ditu ikazkinak. Bera bezalako gizonek itxuraldatu dituzte euskal zuhaiztiak, basoetako urrebeltza, egurrikatza lortzeko asmotan. Izan ere, ikatza zen gure industriaren eragilea, burdinolen indarra. Gure herria berastu zuten burdinolek ikatza behar zuten, eta ura. Horregatik erruz ugaritu ziren Euskal Herriko ibai bazterretan. Burdina egiteko, burdinolek ezinbestekoak zituzten ibaietako ura eta basoetatik ateratako ikatza. Bosteun urtez, egurrikatzak, Euskal Haranetan barrena zeuden 300 burdinoletako labeak elikatu zituen. Ikatza, burdinoletako gela izugarri hauetan gordetzen zen. Eta ikatzpiloak behin eta berriz hornitzen zituzten burdinoletako labeak etengabe ase zitezen. Euskal burdingintzak ospea eta aberastasuna eman zizkion herriari. Baina ez genuke burdinarik izango egurrikatzik eta urik gabe. Ibaietako ura burdinoletara eraman eta bertan biltzen zen. Eta ur horren indarrak lantegiko makineria astuna abiarazten zuen. Urak, labearen auspoak eta mailu erraldoia mugiarazten zituen. Mailuarekin gori-gori zegoen burdina lantzen zen. Burdinolako giro ilun eta itogarrian, ziega erraldoia zirudien lantegiaren barruan, era guztietako armak, erramintak eta lanabesak egin zituzten, Europa osoan saltzeko. Baina burdinoletako labeek ikatz asko behar zuten ezkero, nondik ateratzen zuten egurra horren besteko ikatz egiteko. Basotik, jakina. Eta Pagadi eta Aristi zahar hauetan barrena gabiltzala oso irudi bitxiak ikusiko ditugu. Pago zahar lepatuen irudiak, ikazkinen eskuek bihurrituak. Pagoak zuzenak eta leirainak izan ohi dira. Baina azkenean, desitxuratuta eta bihurrituta amaitzen dute, ikazkinek etengabe inausten baitituzte egurra egiteko. Ikazkinen lanbidea aspaldi desagertu bazen ere, oraindik ere
Haien lanaren aztarnak aurkitu ahal izango ditugu gure basoetan. Han-hemenka, txoko ezkutuetan, erretako biribil handi batzuk ikusi ahal izango ditugu lurrean. Txondorzuloak. Txondorzuloen gainean, txondorrak egiten zituzten. Tona bat burdina ekoizteko, 4 tona mineral behar izaten ziren. 4 tona mineral hoiek erretzeko, 16 tona egur ikatz. 16 tona ikatz hoiek egiteko, 30 tona egur behar izaten zituzten. Beraz, zuhaitz bakar baten egurrarekin oso burdin gutxi egiten zen. Horregatik, beharrezkoa izaten zen basoak osorik sakrifikatu eta berriro ere landatzea. Era berean, zuhaitzetako adarrak milaka eta milaka txondorretan egosi behar izan zituzten, gelditu gabe hazten ari zen burdingintzan erabiltzeko. Txondorra egin aurretik, ikazkinak moztutako egurra pilatzen zuen. Eta basoaren erdian zulo biribil bat egiten zuen, gainean txondorra eraikia ahal izateko. Basoari kendutako gune horretan, ikazkinak hainbat tona egur metatzen zituen, diametro eta neurri desberdinetako egur puskak. Eta hemen, lanean jarduten zuen hilabete baino luzaroago, burdinolentzat hain preziatua zen erregaia egiten, egur ikatza. Orain grabazio historiko bat ikusiko dugu. Ikus dezagun bada, egur ikatza egiteko benetako prozesua nolakoa zen. Hona hemen ikazkin baten historia. Behinola, euskal basoetan bizi izan ziren bera eta beralakoak. Egun, ikazkinak eta euren bizimodua galdu dira. Dagoeneko inor ez da bizi txondorrak egitetik. Ataungo ikazkinak, Asentzio Aierbek, txondorgintza zuen ofizio, eta horri eskaini zion ia bizitza guztia. 13 gin ikatzaiten, 12 urtekin hemen, kableen, eurre biltzen. Gero, 16 gin. 15 egin behize kableen haitu nintzen. Kableen, lanen, kableen, osea eurre botatzen kableen. Uda guzie. Eta gero 16 gin ikatzaiten, murumendin. Haitu nien. Eta gero, 17 urtekin, geon kontua, guain 40 urte. Pasak, el año 46, maizin, horbeo zontzeko, 4.000 argiegatz, 8.000 zako egin usten. Asentziok, astebete baino gehiago behar izan zuen basoan txondorra prestatzeko. Asentziok berak txabol hau eraiki zuen aterpetzat. Hemen bizi izan zen txondorra egiten jardun zuen bitartean. Guztira, ikatza bildu artean, ia hilabete. Etzen herrira ezertara jaitsi.